Euskal Herriko pentsioen mugimendua eta ordutik egindako ibilbidea ospatzeko astia hartu dute. Astero legez, astelenean mobilizatu dira, hegoaldeko hainbat hiri eta herrietan. Mugimenduko kideek azaldu dutenez, haien eta Espainian sortutako taldeen mobilizazioak funtsezkoak izan dira, 2013ko PPren pentsioen erreformaren neurri batzuk indargabetzeko. Bestak beste 0,25ko igoeraren ordez, KPIaren araberako igoerak ezartzeko eta iraunkortasun faktorea delakoa bertan bera uzteko. Horiek ala aurten 0,8ko igoera izan dutela gogoratu dute. Pentsioekin zuzenean loturiko ez gain gogorarazi dute beste arlo ugaritan ere aritu direla beste gizarte eragile batzuekin elkarlanean eta pentsioen mugimendua borroka horietan erreferente bat bilakatu dela. Bestak beste gogoratu dute osasun publikoaren eta mendekotasuna hartatzeko zerbitzu publikoen aldeko mobilizazioetan parte hartu dutela. Euskal Herriko 200 udaletan baino gehiagotan banku zerbitzuetan aurrez aurreko arreta bermatzeko mozioak onartzea lortu dutela eta lan baldintzak hobetzeko hainbat mobilizaziorekin bat egin dutela. Arratsaldeon guztioi, bestak beste gutxieneko pentsioa 1.080 eurokoa izatea izan da mugimenduaren beste aldarrikapenetako bat eta horri eusten diote Hego Euskal Herria mobilizazioekin jarraituko dutela, nabarmendu dute, beraz urte muga ala, Ana Mezo pentsioen mugimenduko kideak aurrera begirako erronkez aritu da gurean. Ez da oraindik praktikan ez dugu lortu mundu guztiek pentsio minimo hori izatea, baina bai frogatu dugu horraino heltzeko moduak badaudela. Hor badaude diru osagarri batzuk eta Iruñeko gobernuak eta Gasteizko gobernuak diruak baditu. Kontu da, diruak non inbertitu nahi diran, eta horretarako badago modua teknikoki normatibaren bat edo beste martxan jarrita osagarritzeko pentsioak. Lan gatazkei erreparatuta berriz, beste fase batean sartzeko zorian da Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazioa. Jaurlaritzak lehenengo bilerara deitu ditu sindikatuak eta patronala gaurko arratsaldeko 3etan. Gehiengo sindikalak eskatu zuen bitartekaritzan, beraz behionez ikusi dute Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek Jaurlaritzaren proposamena. Ela ere bertan izango da, baina uste du oraindik ere bilerak negoziazio mahai ofizialan egin behar direla, alegia lan harremanen kontxikoaren babesean. Ikusiko dugu, hemendik aurrera kapazak gare patronalak egin duen korapioa desegiteko. Hemen jarrera aldaketa esaten parte hartuko duela mediazio horretan gero ikusiko dugu zein den emaitza, baina zentzu horretan behintzat pausu hori positibo bezala baloratzen dugu. Guk uste dugu, negoziaketak mahai ofizialean eraman behar direla aurrera. Guk esan dugu baita ere, edozein anbitotan nun metaleko lan baldintza jorratuko diren, tratatuko diren, gu egongo gara. Bestaldetik, 5 minutu doi izan dira gaur berriro euritakoak zabalduta elkarretaratze laburra egin dute Osakidetzako buruzagitzarekin dituzten desadostasunak direla eta Donostia ospitalean protestan ari diren erietxeko langileek ohi dutenez txalosa parrada batekin amaitu dute kontzentrazioa. Ez dute adierazpenik egin nahi izan ondoren hedabideentzat jakina da asteazkenean bilera dutela osasun sistemako buruekin eta bertan ikusiko da ea auziak konponbiderako zantzurik duen. Abenduaren hasieran lehertu zen krisia eta orduan hasi ziren elkarretaratzeekin, baina hau ez da Osakidetzaren baitan zabaliren arrakala bakarra. Osakidetzako lehen arretako langileen 97%k erreta edo oso erreta daude. Lehen arreta arnas berritzen plataformak eginiko inkestaren emaitza da aipatutakoa. 840 profesionalek erantzun dute neke profesionalaren sindromearen inguruko galdeketa eta erdiek oso erreta daudela esan dute. 3 erretze maila posibiletatik gorenean daude beraz. Administrazio langileen artean batez bestekoa 50%koa da. Osakidetza egoeraren jakitun dela azaltu du plataformak eta solaskidetza bideak irekita dauden arren hitz politak erabaki bihurtzea nahi dutela gehitu dute. Hori lortzeko berriz ere mobilizazio dinamikarekin hasteko prest daude eta Osakidetzako lehen arretako langileak grebara deitzea aztertzen ari dira. Rebeka Ubera Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak heldu dio gaur gurean gaiari.
Gara lehen arretarekin 2016-tik, gogoratu 2018an jada ere lehen arretakoak mobilizatu zirela, grebak egin zituztela, egoera jasanezina da. Hitz politak entzuten dira osasun sailburuaren aldetik, baina gero realitatea ez dute aitortzen. Gaur bertan Sagardui andereak adierazpen batzuk egin ditu beste komunikabideetan, eta esaten du ez dagoela murrizketarik, agian murrizketak ez dituzte egin, baina ez dutena egin da urteetan berdin mentzionatu eta gizarteak dituen premiei erantzuteko osasun sistema indartu, mantendu eta garaiei egokitu, ez? Gai zaldatuta Enrique Maia Iruñako alkataren nafar banderak garesti eta erraldoiak zer esana eman du goizu honetan. Berriro 3 hilabete baino gutxiagoan bigarren aldiz bandera Iruñeko Foruen plazako belardian botata agertu da goizu honetan ikusi. Zorioneko izan nahi dute euskaraz bizi, aparteko ahaleginik egin behar izan gabe, konturatu gabe kasik, erosketak egitean, hedabideak kontsumitzean, lagun artean edo administrazioaren aurrean, kezkarik beldurrik naiz lotxarik gabe egin nahi dute euskaraz. Uste dute euskarak ez duela misteriorik behar, etorkizunekiko ikusmira baizik, ez baita museoko pieza bat egunerokoan erabiltzeko hizkuntza baizik, hori guztia aldarrikatzeko, Zorionekuak izeneko manifestua aurkeztu zuten larun batean Iruñeko ziudadelan eta manifestazioa iragarri dute datorren ekainaren 10erako hizkuntza eskubideen alde. Euskara historia luzea duen hizkuntza da, baina batez ere etorkizun oparoa edukiko duena. Erabil dezagon zorioneko bihurtu gaituen 2000 urteko eskua etorkizunari ongi etorria emateko. Ardura politikoak exigitzeko garaia da. Ez bazterketa betikotzeko garaia. Ez dugu bigarren mailako herritar izan nahi. Eskubide guztiak herritar orori bermatuak izan daitezen nahi dugu. Eta Nafarroan garela atzoko egunarekin zama doinuz arindu elkartasun jaialdiaren 8. edizioa ospatu da Etxarri Aranazko Kultur Etxean. Zuzeneko musikaren bidez euskal presoei aplikatzen zaien salbuespenezko legedia salatu eta ematen diren hainbat eskubide urraketen zama arintza izan da jaialdiaren helburua. Eta Mikel Mundinano jaialdiko antolakuntzako kideak kontatu digu gaur nola igaro zen atzoko belada. 8. urtez berriz ere lortu dugula zama arintzea, eta urtengo kartelak ere bain ikuste dut hori iragarri zezakela, ez? Urrenez urren igo ziren eszenatokira Kalakan, Lorelei, Nogen, Olaia Inziarte, Kerobia, Inigo, Tatxeas eta Jon Maia, eta nola baitere, euskal preso izali eta deportatuen eskubideen aldeko elkartasun holtzara, haien doinuekin zama arintzera igo zirenak, ez? Bueno, sentimentu askoko eguna izan duzan, doinuz, malkoz, pozez, tristuraz, elkartasunaz, maitasunaz, arindu genuen, azken batean gehiegi luzatzen ari den urtetako sufrimendu hori ez. Kiroletan 2023an lehen aldiz sadarrera itzuli zen larun batean Osasuna eta taldeak Mallorcaren aurka bat eta gutxi irabazi zuen arren, ez da erabat arratsalde lasaia izan gorritxoen zaleentzat partida hasi aurretik, estadioko segurtasun indarrek ikurrin bat, Nafarroako bandera bat eta Gazte Koordinakunde Sozialistaren pankarta bat kendu zizkieten zale batzuei, beste ikur batzuen artean minutu batzuk geroago berriz erakutsi ahal izan zituzten. Segurtasun indarren arabera zaleek ez duten ikur horiek
udalek eskegitzeko baimenik, txistuak eta protestak eragin zituen gertatutakoak, bai segurtasun indarren kontra, baita klubeko zuzendaritzaren aurka ere. Bartoar baten bidez, osasunak gertatutakoa gaitzetzi du eta jakinarazi du ikerketa bat zabalduko duela erantzuleak topatzeko eta beharrezkoak diren neurriak hartzeko. Frantziako Turrak Bilbotik aterako da, uztailaren lehenean eta 3 bukaera izango ditugu Euskal Herrian, bata Bilbon, bestea Donostian eta uztailaren 3koa Baionan 2 egun beranduago Siberoko bideak zeharkatuko dituzte txirrindulariek. Espainiako bueltak ere azken urteetako joerarekin segituz, Euskal Herria hautatu du bere ibilbideko zenbait etaparentzat, hala iraiaren 9an sau baterratik aterako den 14. etapa Siberoan gaindi ibiliko da, Santa Agrazitik pasa eta Larraine igo beharko dutelarik txirrindulariek, Nafarroara joko dute gero eta Larra Belauako eski estazioan izango dute helmuga. Biharamuneko etapak Iruña eta Lekunberri lotuko ditu, gogora ekarri behar da, halaber Siberoa eta Nafarroa lotzen dituen gain hori egun zarratuta dagoela gutxienez apirilera arte. Pirinio Atlantikoetako prefetura 2020an muga pasabidez hartu zuen erabakiaren baitan, egun itxiak diren beste 3 pasabideekin batera. 3 asteko lasterketatan ohikoa izaten da beste herrialdeetan etaparen bat edo beste antolatzean, baina deigarria da Euskal Herria zatitzen duten 2 estatuetako lasterketek Pirinioen 2 aldetako lurraldeak hautatu izana 2023ko edizioetarako. Paradoxikoki apirilaren 3tik 8 jokatuko den Euskal Herriko itzuliak beste behin ez ditu Lapurdi, Baxe, Nafarroa eta Siberoko bideak zapalduko. Lasterketa Gasteizen hasi eta Eibarren bukatuko da. Kirolen bueltakoak horrela, Lerroburekin bukatzeko Alemaniara joko dugu. Izan ere, lokaztu eginda ikatzaren gatazka luetzeraten. Alemanian ikatz mehatze bat zabaltzeko suntsitu nahi duten herriskatik ekintzaile ekologista ia guztiak kanporatu dituela esan du poliziak, baina gaineratu dute tunel batean gotortu direnak eutsi egiten diotela. Milaka ekologista bildu ziren larunbatean manifestazioan. Honekin asteleheneko lerroburuak aipatuta iritsi eguneko argazkiari heltzeko unea, pentsiodunek 5 urteotako lorpenak ospatu dituzte gaur. Raiera Durre eta lankidea izan da Bilboko ospakizunetan ikusi. 5 urte bete ditu Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. 5 urte hainbat mugimenduetan ibilitakoek mezu anonimo bat jaso zutenetik Bilboko udaletxearen atarian biltzeko. Gutxira baina pentsioen 0,25ko igoeraren aurkako aldarriak Euskal Herriko Bost urte bete ditu Euskal Herriko pentsioen mugimenduak. 5 urte hainbat mugimenduetan ibilitakoek mezu anonimo bat jaso zutenetik Bilboko udaletxearen atarian biltzeko. Gutxira baina pentsioen 0,25ko igoeraren aurkako aldarriak Euskal Herriko
Arazten badauka bideoak ia beranduago berreskuratu genezakeen artean, esan beharra dago Euskal Herriko emakumeen batez besteko pentsioak ez direla 1.100 eurora iristen. Nafarroan beratzen da 77 euroko ordaina jasotzen dute batez beste, eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan 1.056 hain zuzen ere. Elak pentsioen inguruan eginiko ikerketaren emaitzetako bat, eta erretiro zein alargun pentsioak kontuan hartuta aderatako datua da. Ego Euskal Herrian 650.000 pentsiodun daude, biztanlearen 22,6 batez besteko pentsioa 1.656 eurokoa da, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta 1.256 eurokoa Nafarroan. Alde oso handia dago gizon eta emakumeen artean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako gizonek 1.682 euroko pentsioa dute, batez beste emakumeek aldiz 1.056 euneko 38 gutxiago. Nafarroan aldiz gizonek 1.555 euroko ordaina jasotzen dute, eta emakumeek 977koa euneko 36 gutxiago. Iazko azaroko datuak dira, azken eguneraketa aplikatu aurrekoak. Alde handiagoa da, erretiro pentsioak eta alargun pentsioak alderatzen badira. Nabarmentzekoa da, azken horiek gutxiago direla. Edo nola ere, txostenaren egileek azpimarratu dute, genero diskriminazioa dela, emakumeek enpleguan pairatu izan duten diskriminazio anitzaren ondorioa. Bada pentsio erreformaren kontrako protestak Ipar Euskal Herrira itzuliko dira, erretiroa hartzeko adina 74 urtera igotzea proposatu du Macronen gobernuak, eta horren aurka egiteko Frantziako 8 sindikatu nagusiek grebara deitu dute hilaren 19irako Aiara-Durretak azalduko digu. Pentsio erreformaren kontrako protestak itzuliko dira Ipar Euskal Herrira, izan ere Macronen gobernuak erretiro hartzeko adina 74 urtera igotzea proposatu du, eta pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea. Horren aurka egiteko Frantziako 8 sindikatu nagusiek grebara deitu dute hilaren 19irako. Elisabeth Borne ministroak aurkeztu zuen proiektuak langileei kalte egiten dietela uste dute lanuzteren editzaileek. Nous l'avons dit, nous voulons préserver notre système de retraite par répartition. C'est-à-dire un système où ceux qui travaillent financent les pensions des retraités. C'est pour le préserver que des majorités de droite comme de gauche ont mené des réformes ces dernières années. Et c'est pour le préserver que nous devons le faire évoluer. Hala, jakitera mandute mobilizazio iraunkorrak egingo dituztela. Protestak lurralde osoan egingo direla iragarri dute Frantziako sindikatutako ordezkariek. Horrela pentsatzekoa da Ipar Euskal Herrian ere egingo direla eta han izango dela lab. Sindikatuek ez ezik alderdiek ere mobilizazioak aurreikusita dituzte Parisko gobernuaren pentsio erreformen aurkako posizioa erakusteko. Bien bitartean eskuina gustura saldu da uste baitu Frantziako gobernuak haien eskaerak erantzun dituela. Beste alderdiak aurka daudenez haien botoa beharrezkoa da erreformak aurrera egin dezan. Adineko ez aritu garela, aipatu behar da Euskal Autonomia Erkidegoa gazte gutxien dituen Europako eskualdeen artean dagoela. 2010ean Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan 100 pertsonetatik 79 ziren gazteak, eta orain aldiz 60. Nerea García lankideak Arabako kasua aztertu du. 15 eta 29 urte bitarteko herritarren kopuru handiena 2010ean zenbatu zen Araban. Urte horretan 50.000 gazte baino gehiago ziren. Euskadin biztanleriaren 14% gazteria da. Hala ere, Euskadiren hazkundearen datuak ez dira txarrak, eta 1975 urtetik handitzen joan da biztanleria. Gazteei dagokienez, 2015 urtera arte kopuruak behera egin zuen. Baina gazteen behatokiak egin duen 2022ko balorazioan iragarri duenez, geldoki gora egiten ari da. Datuen artean gehien larritzen duen datua Arabako gazte indizea da. Izan ere, azken hamarkadan 6.000 gazte baino gehiago galdu ditu. Gaur egun 15 eta 29 urte bitarteko biztanleriaren erdia Bizkaian bizi da. 114,5 Gipuzkoan eta Araban berriz 114,7. Hau da, 54.000 herritar. Euskadi Europako gazte gutxien dituen eskualdeen artean dago. 2010ean Euskadin
100 pertsonetatik 69 gazteak ziren, orain 60. Egoera honen eragile bat da umeak izaten duten batez besteko adina. Gaur egun lehenengo umea izateko batez besteko adina 32 urte da. Bizkaiko metalgintzako lan gatazka urtebete baino gehiago lutzatu da eta denbora horretan 11 egun eta 20 negoziazio bilera izan dituzte sindikatuek eta patronalak 52.000 beharginen lan hitzarmena dago jokoan eta gaur fase berri baten sartzen da negoziazioa Jaurlaritzako Lansaiaren bitartekaritzarekin. Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapeneko sailburuak Euskadi Irratian goizan adierazi duenez espero du bitartekaritzak fruituak ematea. Bai, eta beste kasu batzuetan ere esperientzia hortikan joan da, eta espero dut bitartekaritza horrek emango dituela fruituak eta lortuko dela halako hitzarmen kolektibo bat metalean ere. Bueno, nik uste dut une honetan Jaurlaritzaren parte hartzea hain zuzen ere gatazka honetan dela bitartekaritza, beraz, ez zaigu tokatzen alde bateko alde egitea edo besteen alde egitea, baizik eta bitartekaritza hori. Eta konfiantza osoa daukat ondo egingo dela eta lortuko dela emaitza egoki. Bizkaiko metalgintzaren gatazkan, Eusko Jaurlaritzako Lan eta Enplegu Sailari bitartekaritza eskatu zioten, Comisiones Obreras, LAB eta UGT sindikatuek. CBMek bitartekaritza onartu zuen. Hala Jaurlaritzak, sindikatuak eta patronala astelehenerako deitu ditu Bizkaiko metalgintzako gatazka bideratzeko. Eta gehiengo sindikalak positiboki baloratu du batzarra. Positibo ikusten dugu. Ikusiko dugu hemendik aurrera kapazak gare patronalak egin duen korapioa desegiteko. CBMen jarrera aldaketa esaten parte hartuko duela mediazio horretan gero ikusiko dugu zein den emaitza, baina zentsu horretan behintzat pausu hori positibo bezala baloratzen dugu. Elak ere parte hartuko du, hala ere negoziazioak negoziazio mai ofizialean egin behar direla deritza. Guk uste dugu, negoziaketak mai ofizialean eraman behar direla aurrera. Guk esan dugu baita ere, edozein anbitotan nun metaleko lan baldintza jorratuko diren, ero tratatuko diren, gu egongo gara. Izan de, sindikatuek adierazi dutenez, patronalak negoziazioa blokeatzen jarraitu ezkero, mobilizazioen bidetik joko dute. Akordioa ez badagoela, jarraituko dugula mobilizazioetan eta grebetan. Daukaguna da, patronala mugitzeko era egokiena eta ia bakarra dela borroka eta mobilizazioak eta grebak. Patronalaren teilatuan dago pilota, hor jarraitzen du, ez du mugimendurik egin jarrera aldatzen ez baldin badu eta negoziazioaren alde argi eta garbi egiten ez baldin badu, noski mobilizazioekin jarraituko dugu. Urtebete baino gehiago luzatu da Bizkaiko metalgintzako auzia eta jarrerak hurbilago zeudela zirudienean soka berriro tinkotu zen. Abenduaren 21eko bilera beste data barik bukatu baitzen. Eta lan gatazkan konponbidea bilatzeko asmoz iritsi da Jaurlaritzaren bitartekaritza, baina ikusteke dago zein bide hartzen duen. Metaleko gatazkaz gain energia berriztagarriez ere aritu da Zabal Tapia sailburua goizean egin dioten elkarrizketan. Jaurlaritzak 78 puntutan egin du parke eoliko eta instalazio fotovoltaikoak jartzeko eskaerak eta sailburuak espero du proiektu guztiak gauzatzea, baimen guztiak ondo beteta eta berme guztiekin. 2023 hasi berritan energia eolikoek aurten zeresan handia izango dutela aurreikus daiteke. Arabaren, Bizkaiaren eta Gipuzkoaren kasuan 33 eremu zabal proposatzen dira zentral eolikoak egiteko Eusko Jaurlaritzak duen dokumentuan. Eremu gehienak mendian daude eta horien artean ez daude jada erekita dauden edo tramitatzen ari diren proiektu eolikoak. Bestalde dokumentuan nabarmentzen da natur babesguneak salbuetxe dituztela instalazio berriztagarriak egitetik. Dena den proposatutako kokaleku asko babesgunetatik eta Natura 2000 sareko eremuetatik gertu daude. Jaurlaritzak 2030erako potentzia eolikoa 5 aldiz handitzea du helburutzat. Ildo horretan 7 urte barrurako energiareko kontsumaren 21% iturri berriztagarrietatik heltzea nahi du, eta 2030erako 40%. Arabari dagokionez 3 parke eoliko daude gaur egun, eta lurralde plangintzak beste 13 kokaleku aurre ikusten ditu. Arabako Errioxa nagusitzen da hor, 12.110 hektarea instalazio eolikoak ezartzeko egokitze jo baitituzte plan berrian.
Gogoratu behar da horrez gain, Labrazan eta Zazetan 2 parke eoliko egiteko ingurumen baimena eman duela Arabako Diputazioak. Gipuzkoari dagokionez herrialde osoan daude banatuta eoliko jartzeko kokalekuak, asko mendizalek maiten dituzten txokoetan. Bizkaian berriz nabarmena da zenbat egitasmo dauden enkarterri alderako. Herrialde horretako itsasartzeko hainbat mendigune ere hobetsi dituzte zentral eolikoak egiteko. Azken berrien arabera 2 parke eoliko berrire proiektuak ari dira tramitatzen. Azazetako proiektutik oso gertu Aixindarrek beste parke eoliko bat eraiki nahi du Araban, 8 sorgailukoa. Arraia Maeztuko, Iruraiz Gaunako eta Domeniliagako lurrak ukituko lituzke. Bestalde Euskal Haizi enpresa jakinarazi du Bizkaiko Gordexola eta Zaia inguruan parke eoliko bat jarri nahi duela, 6 zutabekoa. Krisi energetikoa energia berriztagarriak denen ahotan dagoen gaia da eta argindarraren egoeraren fakturak jende askoren kezka sortu du. Hori hala, Tolosara hurbildu gara energia ereduaren inguruan hausnartzeko. Soinu arazoak medio aurrera jarraituko dugu. Energiaren bueltakoak beraz hurrengo baten helduko diegu horiei berriz eta kultura arlora salto esan dugu. Azken asteburu honetan Zamadoinu Zarindu elkartasun jaialdiak 8 edizio bete ditu. Sentimendu askoko eguna izan duzan, doinuz, malkoz, pozez, tristuraz, elkartasunaz, maitasunaz, arindu genuen, azken batean gehiegi luzatzen ari den urtetako sufrimendu hori ez. Eta eguneko berriekin bukatzeko kiroletan, mendi maratoirik emblematikoena dela esaten denarentzat dagoeneko badago 22. ediziorako data maiatzaren 14an izango da, non ehunka azalek korrikalariak egan eramango dituzten Santi Espiritu bezalako mundu mailako ikur diren parajetan zehar probak urtetik urtera aurre inskripzioen errekorra usten du, eta urten ere alaxe aurre ikusten da maratoiko dortxalak eskuratzeko aurre izen emateak gaur irekiko dira. Oien daukagu aizkorri eta behan daukagu zegama, hemen gabiltza bertakuak aldamudun nimbi eta danba, da kanpokoari santa sekula ez dio eiten demanda. Honekin iritsi gara albisteriaren bukaerara gaurkoan Rebeka Ubera Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidari eguerdiko magazinean egin diogun elkarrizketa berreskuratuta agurtuko zaituztegu Osakidetzaren egoera hizpide eta asteneko kontuak horrela beraz besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak guran gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Rebeka Ubera, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, kaixo eguerdi on ongi etorri.
Zer moduz, hotza ez da, heldu da, azkenean. Ordua zan, jagoa iristeko, eta iritsi da. Pizkatxo bat irauten duen. Ez egu gustatzen, baina beharrezkoa da, jagoa izatea. Bero gailua pizteko arazoak izango dira batzuen artean behintzat, eta energiaren alorrean berriztagarrien kontura ere, gaur entzun dugu Arantxa Tapia, Eusko Jaurlaritzaren ingurumen sailburua defendatuz, proiektu publiko pribatuak. Hain zuzen, berak zioen helburua dela biztanleentzat eta baita ere enpresentzat onura bilatzea. Zer deritzozu? Onura herritarrentzat bilatu behar da, eta ez enpresentzat edo eta ez administrazio publikoarentzat. Eta zentzu horretan asko dago egiteko, ikusi dugu, ez? Beraiek bai Madrilen, bai Kongresuan eta bai Senatuan ze eredu defendatu duten. Eta, bueno, Euskal Herria Bildu lanean ari da, bai legebiltzarrean, beste eredu bat bultzatu nahian, baita herrietan ere komunitateak sortuz, eta hor bilatu behar duguna da, herritarrak pobrezia energetikoan ez erortzea, pobrezia energetikotik ateratzea, izugarrizko interdependentzia daukagu kanpotik etortzen zaigulako, energia sortzeko eta behar ditugun lehengaiak, eta zentzu horretan lan handia daukagu egiteko Euskal Herrian, eta Euskal Herri burujabe bat, eta ez, estatu izateko helburu horretan, nahiz eta jakin beti inoiz ez garela izango uneko unean independenteak, bai energetikoki edo beste alor batzuetan, baina bai bultzatu eta sustatu behar ditugu beste energia eredu bat, ingurumenarekiko jasangarriagoa, gure inguruak ere kontutan eta aintzat hartuko dituena, eta gero herritarrak, nolabait, herritarrak dituzten premiei erantzungo diena. Eta gero zentzu horretan epe motzera ere, hainbat lanketa egin izan ditugu, momentu honetan egoera zaurgarrian dauden herritarrei erantzun bat emateko, ez? Sailburuak egozten zion, Euskal Herria Bilduri, esaterako Iberdrolaren aurkako, multinazionalen aurkako jarrera hori izatea, baina era berean, Statkraft enpresa norvegiarra ere multinazionala zela azpimarratzen zuen sailburuak, ezberdintasunik aldago? Guk horre ezberdintasun bat ikusi dugu, ez? Batzuek beraien irabazietan jartzen dute indarra, fokoa eta lehentasuna, eta beste batzuek ate bat irekitzen dute komunitateari onura horiek bueltatzeko, komunitatearekin lan egiteko, eta zentzu horretan guretzat hori bada jauzi bat. Eta iruditzen zaigu, ateak ireki behar zaizkiola, herrian, tokian tokiko, eta hor nolabait ondo aztertu behar dela. Horrek ez du esan nahi eguneko unean beste enpresa horrekin ados egongo garenik, baina bai pentsatzen dugu proiektuak aukeratzerako orduan eta proiektuak esartzerako orduan, herritarrekin adostu behar direla, ze tokitan jarriko diren, nola jarriko diren, eta bar, eta zalantzarik gabe guretzat onura sozial hori da lehentasuna eta fokoa jarri beharrekoa. Osakidetzari buruz, lehen arretako langileak berriz ere grebara deitzea aztertzen ari dira, barne inkesta bat egin dute baita ere, eta datuak nahiko esanguratsuak dira, 4 langiletatik 3 erreta daudela argitara eman du barne inkesta horrek, zeri egozten diozu gertatzen ari den? Utzikeria. Begira, ari gara lehen arretarekin 2016-tik, gogoratu 2018an jada ere lehen arretakoak mobilizatu zirela, grebak egin zituztela, egoera jasanezina da. Hitz politak entzuten dira osasun sailburuaren aldetik, baina gero realitatea ez dute aitortzen, gaur bertan Sagardui andereak adierazpen batzuk egin ditu beste komunikabideetan, eta esaten du ez dagoela murrizketarik, murrizketak ez dituzte egin, baina ez dutena egin da urteetan berdin mentzionatu eta gizarteak dituen premiei erantzuteko osasun sistema indartu, mantendu eta garaiei egokitu, ez? Eta ikusten ari gara, azkenean, lehen arreta, bigarren edo hirugarren azkenengo plano batetan geratu da, beti fokoa ospitaletan jarri dute, eta horrek ekartzen duena da, azkenean, herritarrek, sarbidea Osakidetzara lehen arreta da, sarbidea gero eta zailagoa da, konsultak lortzea gero eta zailtasun handiagoa eta denbora gehiago itxaron behar da, eta gero hori kate bat da, lehen arreta gaizki baldin badago, gero gainera etenik gabeko arreta guneak ere erdi itxita, ordutegiak murriztuta,
ospitaletara, jendea ospitaletara, eta gero larrialdiak ditugu gainkargarekin, kolapsatuak, eta horrek guztiak ekartzen duena da azkenean, kronikoei jarraipena egitea gero eta kaiskarragoa da jarraipena, konsultak ere atzeratzen dira, diagnostikoak atzeratzen dira, orduan biztanleriaren osasuna okertzen da. Eta gero ja, ospitaletara iristen direnean herritarrak, egoerak okerragoak dira, eta gero hortik ere, orain askotan medioetan ikusi dugu, heriotza tasak igo egin direla, eta askotan ez, pandemiari osten zaio, baina hemen pandemiatik haratago, benetako pandemia duguna da Osakidetzaren egoera. Eta behar duguna da lehen arreta indartsu bat. Zer gertatzen da? Lehen arretan ez dago negozioa. Lehen arreta dira politika merkeak, baina eraginkorrenak. Eta negozioa dago ospitaletan. Eta horregatik, badirudi gobernuari zaiola lehen arretan inbertitzea interesatzen, ez? Askotan goraipatzen du Urkulluk eta Sagardui berak, herritar bakoitzeko bataz beste inbertitzen dugu 2.000 euro inguru. Hori inbertitzen baldin badute, baina gero herritarrak behar duenean ez baldin badauka sarbidea, konsulta, oso kudeatzaile txarrak dira, edo beste helburu batekin ari dira inbertsioaren kudeaketa hori egiten, ez? Eta gero, egoera guzti honek ekartzen duena da, lehen arretak bere funtzioa behar bezala ez egitea. Zeren momentu honetan, azkenean, urgentzia arreta bat bilakatu da lehen arretarena, eta lehen arreta zentratu beharko litzateke osasunaren sustapenean, prebentzioan, herriko zerbitzu sozialekin, kirol zerbitzuekin, eragileekin lantzen, benetan, osasun sustapen hori lantzeko, azkenean helburua da, jendea ez gaixotzea, eta ahalik eta herritar gutxien iristea ospitaletara, ez? Beraz, hor norabide aldaketa bat behar dugu. Eta momentu honetan, norabide aldaketa hori ezin dugu egin, lehen arretan kontratuak, azkenean, batez ere ez, gazteak edo ezain gazteak, ari direlako alde batetik bestera. Beraien kupoa azkenean mediku bakoitzak ditu paziente kopuru bat, ez? Beraienak, bestarenak, gero ordezkapenak ez dira betetzen, orduan hor, behar dugu kontratu aldaketa bat, kontratu erakargarriak, egonkorrak, denboran luzeak izango direnak, azkenean medikuak ere, lehen arretakoak, beraien profesioan garatu ahal izateko, ikerketari eta formakuntzari loturikoak. Aukera aukitzeko benetan behar dan bezala lan egiteko, ez da inbeste soldata kontua baizik eta da baldintza kontuak. Eta gero behar dugu berdimentzionatzea plantilla Osakidetzakoa, ekipoan lan egitea, beraiek agendak kudeatzea, burokrazia kentzea, bestelako profil batzuk sortzea, orduan hor buelta bat eman behar zaio. Bai, esaten digute orain fisioterapeutak sartuko dituztela, beste profil batzuk sartuko dituztela, baina dira oso, ez dakit nola esan, ez? Oso puntualak toki zehatzetan, eta ez dago benetako apostu bat lehen arreta indartzeko, Osakidetzako plantilla berdimentzionatzeko. Begira, ikusten dugu zer gertatzen den. Lehen adibidez, edo oporretan, edo momentu zehatz batzuetan, salbuespenez, edo ordutegiak murrizten ziren, edo ambulategiren bat izten zen, baina orain oso ohikoa bilakatu da, gainera denboran luzatzen da, eta osasun sistema, gero eta urrutiago dago herritarrengatik. Eta behar dugu osasun sistema bat hurbila, txertatua, herrietan, auzoetan, beraz, normala, mobilizatzea, eta mobilizatu beharko gara kasu egiten ez duten bitartean. Eta orain segurazki berriro maigainan propaganda eta publizitate hitz politekin etorreko dira, bai, azterketa bat egingo dugu, bilduko gara, baina gero hor geratzen da. Eta behar dituguna da neurriak eta premiaz behar ditugu.
Eta zergatik uste duzu ez direla hartzen? Hain proposamen argiak mahai gainean badira eta Osakidetzako langileek ere ez, mahai gainean jartzen badituzte behin eta berriro greben bitartez, protesten bitartez. Jo, galdera ona, zer begira, pandemian zehar ere gogoan dut, pandemiak ez azkenean dana azaleratu duelako eta esan duzu momenturik gogorrenetan eta hori osasun sailarekin bildu ginean, orainik ere ukatzen ziguten profesional gehiagoren beharra zegoenik. Ukatzen ziguten, beraz. Egoera neurriak esartzeko lehenengo onartu behar duzu, aitortu behar duzu zein den egoera. Eta nire ustez, hasteko hor dago lehenengo gakoa. Ez dute aitortzen, ez dute onartzen. Eta gero bestetik, bereien eredua ikusten dugunez beste bat da, ez? Publiko-pribatua, eta noski, publikoa ez baduzu indartzen, zalantzarik gabe pribatua ari zara indartzen. Eta momentu honetan ere ikusten ari gara, inoiz baino gehiago, beraien eredua gehiago da lehen arreta baino, zentralizazioa eta ospitale handien eredua. Eta ospitale eta zentralizazioaren ereduak zekartzen du, azkenean gero masifikatzea, pilaketak, itxaronaldiak lusatzeak, eta hortik deribazioak, privatizazioak, eta abar. Azalpen bakarra bilatzen dioguna hori da, baina egia esan, beraiei galdetu beharko zaie, zergaitik ez. Medikuen esklusibotasunaren eskaria ere dago mahai gainean, azken asteotan. Hori izan daiteke irtenbidetako bat, zuzen ere, arlo pribatuko lanarekin bideragarria ez izatea? Irten da, mahai gainean dagoen gai bat, aspalditik datorrena, 2016an EH Bilduk ere legebiltzarrera eraman zuen kontu bat da, eta orain ere itxarote zerrenden proposamen bat egin genuen Gabonetan, eta bertan plantatzen genuena zen atzaldeko txanda arruntak ezartzea, orain ere publikoan ere atzaldeko hainbat kasuetan edo zirurgietan edo badira hainbat kasuetan autokontzertazioak egiten direla edo eta zerbitzu buru batzuk beraien itxarote zerrendak dituztenean edo eta beraien pasienteak beraien kontsulta pribatura bideratzen dituztenak. Gure ustez, ez da, neurri horrek ez du irtenbidea emango, ze gaia konplexua da eta gai asko daude, baina kontutan hartzekoa, aztertzekoa eta mahai gainean jartzekoa. Baina hemen zalantzarik gabe, neurri askoren batuketa da, konplexutasuna da, eta neurri horiek bideratzen hasteko lehenik eta behin zalantzarik gabe gobernantza eredua aldatu behar da, gauzak egiteko modua aldatu behar da, eta zergatik dio, urteak daramazkigulako goitik berako gobernantza eredu batetan, daukagu Osakidetzako mahai sektoriala, hor suposatzen da, neurri guzti horiek adostu behar direla, baina ez dago negoziaziorik, informazio mahai bat bilakatu da, esietako zuzendaritzekin ere, suposatzen denean, beraiek jarritako jendea dela, ez dago gobernantza partekaturik, erabakiak goiti bera unilateralki etortzen dira, edo zerbitzu buruak, ez? Beraiekin ere ez dago inolako adostasuna. Beraz, hasteko gobernantza eredua aldatu behar da. Eta gero, neurriak esartzerakoan, maila desberdinetako neurri askoren batuketa izan beharko da, plantillaren behin-behinekotasunari serioski heldu beharko zaio, Osakidetzako plantilla berdimentzionatu beharko da, belaunaldi aldaketari heldu beharko zaio, kontratazio eredua aldatu behar da, lehen arretan, lehen aipatu ditugun hainbat elementu kontutan hartu beharko dira, ospitaletan ere oso espezializazio handiko gaixotasunekin, patologiekin ere ikusi beharko da, gure herri mailako estrategia zein izan behar da, non kokatzen ditugun, orduan gauza askoren batuketa da. Gaiz aldatuko dugu eta azken egunotako gaia ere izan delako, de Miguel auzia, nola baloratzen duzu Aiotaren erantzuna, izan ere orain arte ez, ordezkari desberdinek hitz egin dutelako gaiaren inguruan, azken abingen zupiria izan dela, nola baloratzen duzu emandako erantzun hori, neurrezkoa izan da? Niretzako ez da behar besteko erantzunik, ez dute behar besteko erantzunik eman. Nik esango nuke arropuskeriaz jokatzen jarraitu dutela, entzungor. Ez dute ikusi nahi.
eta zeren hainbat adierazpen egin dituzten hainbat deklarazio ez direlako ulertzen, esaterako Bingen superiarena, orduan badirudi ez dakit oraindik ezin izan duten digeritu edo zer, eta ez dator bat, orain dela gutxi egin dute horra azterketa bat beraien alderdi mailakoa eta ez, nola baitor azterketa horretan esaten zen, gehiago entzun behar dutela, eta hori guztia, baina badirudi ez dutela errekonozitu nahi. Guretzat sententzia mugarri importantea izan da, urte asko pasatu direlako salaketa jarri zenetik, eta batez ere salaketa mahai gainean jarri zuenaren abokatuaren paperean jarrita, iruditzen zait oso urte gogorra pasa izango zituela, zeren badakigu horrelako salaketa bat mahai gainean jartzen duenean, herri honetako erregimenaren zutabea den eta alderdia denak nola jokatzen duen, beraz, zoriondu nahiko nuke salaketa hori eta salaketa jartzera ausartu den abokatu hori, zoriondu guzti hau aurrera ateratzeko lan egin dutenei, zeren gogoan dut, legebiltzarkidea izan zen Igor López de Munain, lehenengo legegintzaldean, EH Bildu egon zenean parlamentuan, hainbat ustelkeria kasu mahaigaineratzen ibili zen, lanean ibili zen, eta gero badakit lehenengo eskutik gainera zer gertatu zitzaion parlamentu lana utzi zuenean, eta hasi zenean esparru pribatuan lana bilatzen. Eta enpresetara joaten zenean, nola esaten zioten, ezin zutela kontratatu eta arrazoiak ere ematen zizkieten. Beraz, oso agerikoa da, eta batzu gainera larrutiko ordaindu dute, zer gertatzen den herri honetan, hainbat kasu salatzen direnean edo ustelkeriaren aurka borrokatzen denean. Beraz, eta ikusi da, orain arte ikusi dugu legebiltzarrean ustelkeriaren aurkako bulegoa sortzeko proposamena eraman izan dugunean, beti oso itxita egon izan dira, ez dute nahi izan mekanismoak jartzea horri aurre egiteko, horrelako kasurik ez emateko, eta gero ustelkeria salatzen duten herritarrak ere babesteko, eta hori onartezina da. Hori onartezina da. Eta horrek erakusten du ere politika egiteko modua batzuena zein da. Eta hori errotik aldatu behar da, eta iruditzen zait herri honetan lan asko dagoela egiteko. Ze badirudi, mundu guztiak dakiela dagoen lagunen arteko sare klientelar hori eta nola jokatzen duten, baina gero badakigu ondo ere hori salatzen denean frogak bilatzeko ze zailtasun dauden. Neri tokatu zitzaidan pertsonalki, Batzar Nagusietan egon nintzenean Gipuzkoan, Brao auzia, Bidegi auzia, bertan ibili ginen salatzen, hainbat lanketa egiten, Osakidetzako opeetan ere, eta badakigu zein zaila dan, salatzeaz gain, gero frogak bilatzea, ikertzea, aztertzea, orduan errekursoak behar ditugu horretarako, bulego indartzu bat behar dugu, eta behingoz horrelako politikarekin, hor politika bat dagoelako atzean, eta horregaitik, hortik dator, EAJaren, ez dakit nola esan, beraien balorazioak eta egin dituzten onartezinak eta ulertu ezin diren adierazpen horiek hortik datozela izan daiteke, politika eredu horrekin behingoz amaitu beharra dugu. Eta orain ikusiko da benetan, batzuek nahiz eta Urkulluk esan duen autokritika triste dagoela, orain eukiko du aukera legebiltzarrean ustelkeriari aurre egiteko bulego bat aurrera ateratzeko. Orain ikusiko dugu benetan hitzetatik ekintzetara pasatzen diren eta hemen tinkotasuna behar dugu guzti honi aurre egiteko. Uste duzue honek ondorio politikoak ekarriko dizkiola EAJari? Ez dakit zer esan. Esan dizudan bezala ez da kasu bakarra, egia da tramarik handiena esanguratzuena izan dela. Ikusi zenbat urte 2009-tik, ahozko epaiketa 2018an hasi zen, ez baldin banago oker, begira zenbat auzi esan dizkizudan, eta ikusi zer gertatu den urteetan herri honetan, beraz hori herritarrak esango dute, zein politika eredu nahi duten herri honetarako,
ea betiko ustelkeria estaltzen duen, ustelkeriaren aurka egiten ez duen eredu horrekin jarraitu behar dugun, edo benetan ustelkeriari aurre egingo duen, horretarako errekurtso guztiak jarriko duen ereduari, eredu horretan defenditzen duen beste politika bat behar duen. Hemen gardentasun osoa behar dugu, eta zoritxarrez ikusten dugu gardentasun hori asko dagoela gardentasuna aurrera ateratzeko. Azken egunotan ere, zer esana eman dute sedizio delituaren erreformak, Puigdemonten sedizio delitu horren indargabetzearekin, eta baita ere Auzitegi Konstituzionalaren azken berrikuntza, ez da, Konde Pumpido ezaguna buru izango duen Auzitegi Konstituzional hori, eta bere hitzak ere gogoan ekarriko ditu. Ez, autodeterminazio eskubidea eta independentzia guztiz debekatuta daudela, behin eta berriro errepikatuta, ez? Nola ikusten duzu hemendik aurrerakoa? Bueno, adierazpen horiek argi erakusten dute zein dan botere judizialaren rola eta betetzera datorren papera, ez? Badirudi horre ere egon zen magistratu bat, bestelako adierazpen batzuk egin zituena, erabakitze eskubidea, autodeterminazioa aztertu beharrekoa zela eta konplexua zela, baina Pompiduk berehala erantzun zion. Eta, ikusten dugu zein den Estatu Espainiarreko demokrazia eredua, eta ikusten da hor demokrazian sakondu beharrean, beti kontrako norabide horretan, estatuan dagoen status quo hori mantentzen saiatzen direla. Eta sedizio delituari dagokionean, hemen garbi ikusten da eztabaida desbideratu nahi dela. Hau ez da eztabaida juridiko bat. Hau demokrazia kontua da. Hau da, pertsona batzuek zigortuak izan dira herritarrei galdetzagatik. Hau da, demokrazia praktikatzeagatik. Eta hori ezin da delitu izan. Orduan, guk ez diogu zentzurik ikusten hau saiatzea esparru juridikotik honi konponbidea bilatzeko egin duten ahalegin hori. Hor ikusten da azkenean estatua egiten ari dena dela bere dituen bitarteko guztiak autodeterminazioari aurre egiteko, herritarrek erabakitzeko duten ahalmen horri aurre egiteko berak dituen rekurso guztiak jartzen ari dela mahai gainean, ez? Eta pentsatzen dugu hori maila politikoan erabaki beharreko kontua dela, esandako hemen muina da herritarrei galdetzea. Eta iruditzen zaigu hori oinarrizkoa dela demokrazia batetan, eta norantza horretan joan beharko ginatekela, eta maila politikoan hitz egin, adostu eta konpondu. Indarkeria matxistak bestalde ere lerroburuetan jarraitzen du, emakumeen aurkako indarkeriak ez duetenik, eta honi aurre egiteko moduak aztertzen ari dira erakunde desberdinek. Zerkari du utz egiten? Gauza asko hemen, azkenean gaiak ez dira xinpleak, oso konplejoak dira, gero garbi dago ez, administraziotik, erakundetatik ere bultzatzen diren politiken eraginkortasuna ere, eraginkortasun horrek utz egiten duela, herritarrak, emakumeak ez daudela babestuak, eta horretarako dauden mekanismoak askotan ez beti berandu eta atzetik datozela, eta mekanismo horiek aurre hartzeko izan beharko liratekela, eta nolabait indarkeria pairatzen duten emakume horiek salaketa jartzeko lasaitasuna izatea, babes bat izatea, eta ez momentu honetan dagoen ziurgabetasun kontestu hori horretan bizitzea, ez? Hor, iruditzen zait, asko dugula egiteko, baita formakuntzan, heziketan, gizarte ereduan, badirudi momentu askotan ez, atzera egiten ari garen bezala. Beraz, iruditzen zait hor ere tinkotasun handiagoekin, eta batez ere gauza praktikoak eta neurri zehatzak behar direla, eta benetan erakundeetatik askoz ere gehiago egin beharko litzatekela, bai segurtasun sailetik, bai emakundetik, berdintasun politiketatik, eta bar. Maiatzean etorriko dira hauteskundeak eta Euskal Herria Bilduren ekimenez, lehendakaritzatik at egongo den iritzikerketa independenteen zentroa eratzea eskatu duzu, ez zergaitik? Ikusten dugulako momentu honetan lehendakaritzatik bideratzen dela,
lehendakaritzako konfidantzazko pertsona batek kudeatzen duela, eta badakigu azterketak eta iritziak eta nola azkenean sukaldatuak izaten dira, eta azterketa horiek erabiltzen dira iritzia sortzeko, eta iritzi horrek azkenean iritzi guztiak bezala, edozein tokietan ematen diren bezala, bere eragina daukaz, ez dugu ahaztu behar, azterketa horiek hautagaiak baloratzen dituztela, proiektu estrategikoen inguruan iritziak botatzen dituztela, orduan, bai pentsatzen dugu hori, beste sukaldatu gabe eta inoren interes politikoen baitatik kanpo kokatu behar dela, eta hori independentea izan behar dela, ez hortik egin dugun lege proposamena. Azkenik ere beste kontu bat arlo politikoan, Brasilen izandako estatu kolpe saiakera ere izan delako egunotan izpide eta lerroburuetan aurrekariak ere egon badaude, Hego Amerikan bertan eta estatu batuetan ere. Uste duzu hauze demokraziaren igadura global baten pean dagoela? Hementxe bertan gertu ere ikusi dugu, estatu Espainiarren ere, gertatutakoa botere judizialak egindako maniobra. Azkenean, demokrazia herritarrak ikusten dutenean, beraien egoera gero eta egoera zaurgarriagoan, bai ekonomikoki, bai bizitza aurrera ateratzeko, beraien eskubideak kolokan, hor populismoak eta eskuin muturrak beti eskua sartzen dute. Horregaitik, importantzia handia eman behar diogu demokrazian sakontzeko mekanismoari eremu guztietan eta maila guztietan, ez maila gorenean bakarri, auzoetatik hasita, herrietatik hasita, herritarrak entzunez, herritarrekin lan eginez, eta hor, gauza asko daude egiteko, bestela gero eta arrisku gehiago daukagu demokrazia igatzeko, herritarrek politikarekiko atxikimendua hori galtzen joateko, demokrazia sostengatzen duten sistemarekiko, urruntze hori eta arrakala hori hor dago, beraz horri aurre egiteko beste norabide horretan indatu behar dugu, eta horre ere beharrezkoa izango da herritarrak ikusteko politikari guztiak ez direla berdina, azkenean funtzionario berdinak ez diren bezala, edo mediku guztiak berdinak ez diren bezala, hor benetan lan serioa egin behar da politikatik, erakundeetatik eta administrazioatik, zintzotasunez herritarrekin. Gauza bat ezin denean, argi izanez, ezin da eta honegatik, beraiekin lan eginez, beraiek entzunez, maila guztietan, eta pentsatzen dugu hor, asko dagoela egiteko. Rebeka Ubera, Euskal Herria Bilduren legebiltzarkidea, eskerrik asko, beste behin, Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko. Horrengora arte.